Hau, ohitura bihurtuko da? Enaiz bainatzera etorri. Ah, ez? Ez, Eta zertara etorri zara? zure bila. Aspalditik daukat gauza bat egiteko gogoa. Eta zeren zai zaude? Berriz uda ondo pasatzera gatoz, Dantzatuta bestera ikasteko asmoz, amets berria ezagutu maitasun hitza xurxurlatu izarazpia entzun orain zu noiz datorren udarik onena, bat bi hiru lau bazen. Batzuk ez gara basakadiko gume motoak. Zerua da gure muga bakarra. Gazta gara, ezinekin non dagoen udarik onena, gauza gertu da hau entzungo azena bestera. Ezinekin noiz datorren udarik onena, bat bi hiru lau bazen, goazen. Zertan ari zara? Zurekin korrika egitera etorri naiz? Baina gorrotu diozu. Ba, gaur gogoa daukat. Alaia, eskerrik asko. Baina ez duzu hau egin beharrik. Ondo nago. Benetan? Gertatu behar zuen. Edo ez, Zer esan nahi duzu? nire gatik eratu zinen basakabin. Nire errua da zuek moztu izana. Lehen puntua. Hemen geratzea erabaki nuen jakinda zagertatu zitekeen. Bigarrena. Lukenek eta biok ez dugu zuregatik moztu. Eta hirugarrena. Noiz arte izango zara hain negozentrikoa? Ados. Baina goiz jeiki naizenez, enaizu era itzuliko. Ados. Aizuta, deitu duzu berri izan doaingo voleibol taldera? Bai, eta ez da Maite Zabala izeneko beste inor egon taldean. Ez dut ulertzen. Mamu baten bila gabiltza? Espero dut ezetz. Goazen. Bosko? Aner! Eskari bat jasotzera etorri naiz. Landarentzat bakizu. Bai, ni ere bai. Hau da, nik ez ditu landariak eskatu, Nire gauzak, niretzat. Ba, lanera noa. Ze erremedio, Herri altxatu behar da. Bueno, nik ez. Zuek, langile klasekook, nik ez dut lanik egiten. Noski. Egunon, uste dut gaur kroesan nago dela. Aserrez daude atzoko gatik. Zuri zer iruditzen zaizu? Atzo barregarri utzi duzun beste aurrean. Sentitzen dut kontatu nahi nizun, baina nik lehiaketarekin jarraitu nahi dut. Garrantzitsua da niretzat. Begira, saioa. Enuen nahi, baina uste dut zintzoa izan behar duela zurekin. Ze gertatzen da? Nahiko ondo jotzen duzu. Talde batean. Baina bakarka edo duo batean, ez zara behar bezain ona. Eta denek dakite, baina nahiago dute isildu zuri egia esan baino. Zergatik zauden egarrez? Orain ni naiz gaiztoa? Zure onerako ari naiz. Zerbait gertatzen da? Ondo zaude? Bai, lasai. Alergia da. Eskerrik asko. Barkatu, enizun minik eman nahi. Ez, eskerrik asko egia esategatik. Honena izango da parte ez hartzea. Ziurtzade,
Hartzen duzun erabakia hartzen duzula, ni beti zure alde. Bai, honena izango da. Maite zaitut. Ta nik zu. Zergatik ez doa entxegu gelara, okupatuta dago. Pitxin, oso ondo ari zara, baina urrundu zaitezke pixka bat? Pixka bat gehiago. Gehiago. Gehiago, gehiago. Bikain! Txantxan gorria, gelako zapaian, gelako zapaian. Nor ari da besten? Alaia da. Ba, ondo abesten du. Lastima lehiaketara aurkeztu ez izana. Ez da beharrezkoa. Izarrek bikain egingo du. Eta Joritzek. Asko pozten hauzu hemen gelditu izanak. Eta ze polita Izar eta Joritzena. Pozik ez da? Kosta zitzaidan Izarrek berriro ere abestu nahi izatea. Kostatu? Zer egingo lukete seme alabek amaren bultzada txiki bat gabe. Izar manipulatu zenuen lehiaketara itzultzea erabakitzeko? Tira, horrela esan da. Oso krudela iruditzen zait. Bere hobe beharrez egin nuen. Leure burua zari naiz? Estres betean emanituen 2 egun zukalde egingo zenuelakoan esan egin behartzen idan. Zuri, etzara urrazpian ere isiltzen eta kontatu egingo zenuen. Bueno, hori ere egia da. Hemen dauzkazu nahi zenituen zartaginak. Do? Sukaldea banaketa kamioitik hain urruti egotea ez da osasungarria nire bizkarrarentzat. Nepalgo xerpa bat ematen dut. Probatu hau. Bas kulinarirako izan dudan ideia da. Kontrastea falta zaila. Bazpa autobetzen kanpoan geratuko naiz. Ezkarar irabazten plaza bat ordaintzeko adina. Oiane, orain garrantzi handiena ez dute irabaztiek, lan eskubidek baizik. Zartaginkada bat jaso duzu buruan. Eskorga bat erosiko dut berehala. Nire bizkarrak behar du, lan prekariorik ez. Ikusi nahi ninduzun? Bai, pasa, Joritz. Eseri, mesedez. Joritz, nik uste dut zuk talentu handia duzula. Eta sekulako potentziala. Eta hori Records bat dator nirekin. Diskoetxea? Nik badakizuk ez duzula industriako jende asko ezagutzen. Eta ez da bidezkoa. Eta lagundu egin nahi dizut. Ba, eskerrik asko, Leire. Grabazio bat bidali diet. Eta ikaragarri gustatu zaie. Disko bat grabatu nahi dute zurekin. Disko bat? Bai, zuk nahi baduzu. Ez zaitut presionatu nahi. Nahi dut, bai, jakina. Amets bat da. Eskerrik asko ez dakitze esan. Ez da ezer. Plazer bat da. Bihar izango da lehen grabaketa saioa. Bihar? Bai, arazoren bat. Agian ez duzu nahikoa abesti? Bai, badauzkat, baina... basakabitik alde egin beharko nuke. Joritz, aukera paregabea da. Basakabi beti egongo da hemen. Hori Records, ez. Baina zergaitik horrelako presa? Aurrerago ere egin daiteke, ez da? Ilusio handia dute zurekin. Durangoko azokan aurkeztu nahi dute diskoa. Horregatik, bihar grabatzen hasi nahi dute. Orain erantzun behar dizut. Ez. Lasai. Pentsatu eta esango diazu. Eskerrik asko. Ez horregatik. Ergela gara. Jakin dezaket zergatik? Begira, Andoaingo voleibol taldeak ekipazio urdina erabiltzen du. Eta jokalari hauek txuriz jantzita daude. Horrek esan nahi du? Aurkarien taldeko jokalariak direla. Horregatik ez zegoen beste Maite Zabalarik taldean. Bat talde hau nongoa den jakiten badugu, argazkiko Maite aurkituko dugu. Bai ba, ergela gara. Kaixo?
Goiz etorri zara? Zure bai? Zer iruditzen zaizu berotzeko zerbait jotzea? Ni... Enaiz entxeatzea etorri. Enaiz bainatzera etorri. Eta zertara etorri zara? Ah, eta zertara etorri zara? Joritz. Ze, Ea zertara etorri zaren? ondo pasatzera etorri naiz. Bai, jakina, ni ere bai. Bueno, ze, kantatuko dugu? Birikirekin hitz egin nahi dut. Oso guai egon da. Ez dugu asko entxaiatu, baina... Saioa, hobeto zaude. Hobeto? Noiz baino hobeto. Alergiaren gatik? Lehen begia gorria zen ezkan? Ah, bai, askoz hobeto. Eskerrik asko. Entxeatzera zoaz? Utzi egin dut. Atzo baiet esan zenuen. Ideia zalatu dut. Leireri esan diot. Honena da. Ziur? Ba orain, libre zaudenez? Nesken eguna egingo dugu, super pasako dugu. Derrigorrezkoa da. Bai. Zenbat spam. Laser depilaziorako proba, zaborrontzira, Pamplona txorizoa merkealdian. Apuntatu eta zaborrontzira, lehendakariaren mezua zaborrontzira. Lehendakariaren mezua? Desegin. Zer dio? Lehendakaritzak udalekoen koktel antolatu du Ajurianean biharko. Zuzendaria eta laguntzaia daude gonbidatuak. Bikain. Txatxi pasako dugu? Nortzuk? Biok, nire laguntzaia izango zara, ez da? Sentitzen dut, konpromiso bat daukat. Ze konpromiso? Aber, Metane, konpromiso bat duela dioena esaten ari da ez duela joan nahi. Hortaz, bazatoz ala etzatoz. Ez ba, nahikoa daukadanarekin. Zer daukazu ba? Ai, Maitane, hauritxe bertan konpontuko dudan zerbait. Barkatu, ikusi duzu saioa? Saioa ez dut ikusi. Ez? Tatxan, hasi da nesken eguna, eta orain, gora! Ziur zaudete. Hau, bizitza bezalakoa da. Horekari ustengoaz aurrera ez erortzeko. Animo jane! Eta hori errazagoa da lagunekin. Animo, oso ondo! Nire txanda, bai? Iopa! Au, oso ondo. Izar zuzenean zirkura doa? Bueno, hau ez da hain erraz. Venga, saioa, zure txanda. Nik paso. Bai, egin dezakezu. Saioa, saioa, saioa. Vale. Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, Ari batetik zintzilik bizia, Bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da esnatzen barne basatia, nahiko izan du sendatu nahi duz zauria. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurraino eta esnatzerakoan.
Jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero. Hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bi aldiz egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurraino eta esnatzerakoan. Errepasatu dezagun. Argazkiaren urtean Andoaingo taldeak ekipo bat baino gehiago zeukan lehiatzen, bakoitza bere ligan. Baina argazkia ikusita uste dugun neska hau 16 eta 18 urte artekoa dela. Beraz... Kadeteak edo juniorrak. Eta ekiporiek aritu ziren? Arrasateren aurka, Eibarren aurka, Elgoibarren aurka, Astigarragaren aurka, Urnietaren aurka, eta Hernaniko Zubigain taldearen aurka. Zure herria. Baina orain jada ez dago voleibol talderik. Duela 2 urte desegin zen. Ba, oraingoz beste taldeetara deituko dugu. Hau soka saltxa. Bai, baina ondo pasatu dugu. Bai, alere ekilibrismoa ez da nirea, Barkatu baino nirea. Seioa, zure bila, beli naiz. Ba, hemenago. Ja. Bueno, gu bagoaz. Gero jasoko dugu. Opari bat dauka zuretzat. Niretzat? Bai. Zer da hau? Nire kokapena denbora errealean. Ez zintzuan ez aurkitzen, kezkatzen hasi naiz. Eta pentsatu dut ez dudala nahi zuri gauza bera gertatzerik. Orain, edozein tokitera noala ere, beti jakingo duzu non nagoen. Eta nirekin sentituko zaitut. Wow, Manex hau... Bakit, konfiantza aldarrikapen bada. Ados, ba, nik nire emango dizut. Benetan? Nahi baduzu, bestela ez? Bai. Zenbat maite zaitudan. Eta nik zu. Ikus dezagun orden hilabete honetako milioiduna. Bill Gates. Oso originala. Núñez de Salazarrek bere oinordekoan orden iragarriko du. Astebete barru. Aitatxo, bai, zer da zure oinordeko astebete barru aukeratuko duzulako kontu hori? Eta ni zer? Bosko, orain arte ez duzu gaitasunik erakutsi. Baina sekulako negozioa daukat eta esku artean. Seguru, hori ikusteko dago. Bai, kontatuko dizut. Eta ba, dituzu, irabaziak. Irabaziak? Oso handiak, Bai, kontua ikusi beharko ditut egiaztatzeko. Bikain, gero bidaliko dizut nire emaitzen kontua. Eta orain zer egingo dut? Oiane, langileen bilera. Bikain,
probatu hau. Ea orain hobeto dagoen. Beroa dago? Zuk da uste duzu. Irabaziak handitu behar ditugu eta berehala. Baina garrantzi handiena orain ez dute irabaziek, lan eskubide baizik, ezta? Nik hori ez dut inoiz esan. Badirudi benetan jaso zenuela zartaginkada galanta buruan. Eskari kopuru handitu behar dugu eta ordu estrak sartu. Ordainduak. Ze ona. Nire aitak beti esaten du, eskertu daukazuna eta gehiago edukiko duzu. Abai? Ba nire aitak beti esaten du. Mirariak Lurdesen. Zer esan nahi du horrek? Ez. E-Z. Ez. Osoa dako. Ez errez urnietan. Maite zabalondo bat zegoen, baina maite zabalarik ez. Hernaniko zubigain taldea baino ez da geratzen. Zer egingo dugu? Agian Boliboliko Federazioan taldearen datuak gordeko dituzte. Garazi. Sekulako plana biharko. Gu biok udalekuen koktela. Ze iruditzen zaizu? Wow! Zer rollo txarra. Telesail bateko ikertzaileak ematen duzu, eh? Bueno, esango didazu. Gero arte. Disko bat? Jori, zospetsua izango zara? Bueno, lehenengo ekoiztu egin behar da. Eta gero, ikusiko da. Zorionak, txo. Berezi duzu. Zer gertatzen da? Ez zaude pozik? Bai, baina ez dakit hau dena gertatzen zedan nigan benetan zerbait ikusi dutelako, edo... Ez dakit izarren amak ez dute duen hau egin nik alde egiteko. Zergatik diozu hori? Nire munduan inork ez du oparirik egiten ez zeren truke. Eta gainera... Izarrengatik da, ezta? Errudun sentitzen zara bakarrik utziko duzulako. Bai, hori da. Batzuetan nork bere buruarengan pentsatu behar du. Nik ez dakit asko horretaz, baina zuretzat oso aukera ona da. Nik onartu egingo nuke. Boliboliko Federazioa? Bai, agian Hernaniko zubigain taldean jokatu zuen pertsona baten bila gabiltza. Bai, desegin zena. Ados, itxarongo dut. Ez errez? Ados, eskerrik asko. Barkatu, enauzu ezagutzen, baina alaia deitzen naiz eta ez dut inoiz nire ama ezagutu. Eta uste dut talde horretan jokatu zuela. Mesedez bilatu ea zerbait daukazuen. Edo zer gauza. Eskerrik asko, benetan. Garai hartako ezer ez dutela digitalizatuta. Saiatu behar genuen. Aner, proposamen bat egin behar dizut. Ez da une egokia orain, Maitane. Txatxi, ze iruditzen koktel batera joatea nirekin. Ez da plan erromantikoa, txezkit malotea gustatzen. Zuzendaritzak antolatu du beste udaleku batzuekin batera eta laguntzaia behar dut. Ba, eskerrik asko, Maitane, baina ezin dut. Eta orain axolaz bazaizu lanpetutan abil. Ara? Enekien margotzen zenuenik? Abstraktua da. Bai, baina kontzentratu egin behar dut. Jakina, pitxin. Amitutakoan erakutsi. Noski. Sorpresa kutsa bat zara. Ez dakizu ondo. Federazioak. Bai? Baini naiz. 1989koa. Bai, Maite Zabala. Ados, eskerrik asko. Aurkitu dugu. Benetan? Zuta zerrukitu eta fitxa fisikoak ordeta dauzkatela gogoratu dute.
Bilatu dituzte, eta urte horretan Hernaniko taldean jokatu zuen Maite Zabala bat aurkitu dute. Horrek izan behar du, besterik esan dizu? Ez, izena bakarrik. Lehen fitxetan etzen datu asko jasotzen. Hortaz, herrira joatea baino ez zaigu falta? Ze? Kartelak jar ditzakegu Maite Zabalaz galdezka. Norbaitek ezagutuko du. Ez da pentsatu ere. Ezin dugu kontua gehiago nahastu. Baina hain gertu gaude? Horregatik, hurrengo pausua eman aurretik ondo pentsatu behar dugu. Ideia bat izan dut, zatoz. Zer iruditzen zaizu, bi abesteak begiratzen baditugu jakiteko zein geratzen den hobeto bi ahotsetara. Nire gurasoen laguna den ekoizle batek behin esan zidan kasu hauetan. Geldi hor, geldi. Zuretzat oso erraza da, ez da? Ez dizut ulertzen. Zuk edozein momentutan hitz egin dezakezu ekoizle batekin. Zertara dator hori orain. Izar, ni... Badakit zuk ez dituzula partiturak irakurtzen, baina ideia bat sortu behar nuen buruan. Gero audio bat grabatu dezakegu? Zegin dezakegu. Bai? Demora asko daramat zuri hau esan nahian. Zer? Ezin dugu elkarrekin abestu. Zer? Sentitzen dut. Ez dit horrek balio. Azalpen bat behar dut. Ez delako ondo aterako. Uda osoa daramagu elkarri mokoka. Eta hori ez da inoiz aldatuko gubion artean. Baina... Sorte hona opa dizut lehiaketan. Ziur irabazi egingo duzula. Beti izan zara gubion arteko honena. Adingabeen zentroa, bai esan? Alaia oraintxe irten da. Zertan etorri zara, esan dizute ez etortzeko. Ara, beraz zure anaia zuzen zebilen. Ez dakitze zer ikusi duen nire anaiak honekin. Ez zidan formala zarela orain, baina ez zenuela gehiagi iraungo. Zertara etorri zara? Eskultura, ikusi egin behar. Itxaron, ezin zara sartu, nitaz fidatu behar duzu. Jatorrizko etxaide bat, udaleku batean, probak beharko ditut. Benetakoa da, argazkiak bidali dizkizut. Hori. Eta hau? Aurrerapen bat. Ez dizut eskatu. Seinaletzat hartu. Horrela ziurtatzen dut ez diozula beste norbait izatuko. Noizko izango duzu. Eman egun batzuk. Jorit? Partida bat jokatzea zari ginen. Ezin dut, zer egina dauzkat. Bosko, saskibaloia? Kartzelako patioa ematen duen kantxa horretan. Saio hori esango diogu, seguru nahi duela. Agian igeri lekura joango zen. Bez, logelan dago. Nola dakizu? Geolokalizatuta gaudelako. Aizue, bikotea gara. Ez pozu eskutatzeko ez da normala. Normala, niri rollo txarra emango lidake. Baizera, konfiantza sinalea da. Ba, nire ustez guztiz kontrakoa da. Norbaitengan konfiantza baduzu ez duzu une oro non dagoen jakin beharrik. Bueno, nik ere ez dut ulertzen, baina zue jakingo duzu, ez zarete umeak eta. Venga, guazen saioaren bila. Hau sekulako pagotxa da. Kostua 0. Irabazia 100%.
Sar naiteke? Jakina, zure zain nengoen. Erabaki dut. Bikain? Eta? Esaiezu bihar bilduko izela, eta nahi dutenean hasiko garela. Banekien erabaki zuzen hartuko zenuela. Eskerrik asko aukeragatik. Eskerrik asko zuri. Talento handia daukazu, eta merezi duzu. Zure guraso dituko diet. Zure bila etortzeko eta egoera azaltzeko. Ondo iruditzen zaizu? Gontzal, baduzune bat? Korrika egiteko edo kirol konturen baterako ezpada, leher eginda nago. Saibari buruz hitz egin nahi dizut. Ez dut ondo ikusten. Zerbait gertatzen zaio? Ez dakit nola esan zuri hau, baina uste dut ez dela oso sanoa zure nahiarekin duen harremana. Zuri ere belarria berotu dizu alaiak, ezta? Alaiak ez du zer ikusirik. Gaur goizean saioan egarrez ikusi dut. Jakina, eta errazena nire anaiak zerbait egin diola pentsatzea da. Badakizu lehiak eta utzi duela? Manexengatik uste dut. Nota zer beraren gatik utzi badu. Maite minduta daude, normala da elkarrekin egon nahi izatea beti. Parte hartzeko irrikan zegoen. Zuk ikusi duzu nire anaiak zerbait esan dionik. Ba, Iraindu egin du, jo egin du. bere lagunen gandik banatzen ari da. Hori ez da egia, berarekin jolasean ibili naiz oraintxe. Ez da joango hainbestetan aipatzen zuen bidaiara. Lagunekin. Malagara doalako bere mutil lagunarekin. Hain zaila alda ulertzea. Zerbait gertatuko balitzaio esango lidake, nire lagunik onena da. Hemen ez da ezer gertatzen ari, argi! Maitia, ordu batzuk erreserbatu izkizut gelan. Entxeguekin berrirasteko. Joritzek erreserbatu du? Ja, baina bera egongo ez denez? Ez dela egongo? Ez dizu ezer esan? Esan zer. Maitia, Joritzek gaur arratsaldean alde egingo du. Ekoizle baten interesa piztu du eta bihar hasiko dira elkarrekin lanean. Baina zer? Zu izan zara. Ni? Ez. Bera izan da. Bere talentua. Zuk beti esaten duzut... Ama! Nik aukera eman diot. Besterik ez. Merezi zuen aukera. Joritzek sekulako talentua du. Ez duzu horregatik egin. Hemendik kanpo nahi duzu ezta? Nik bakarrik abesteko lehiaketan. Nik eskaini diot... Paretik entzeko kontratu bat. Hain larria litzateke hori? Ama manipulatu egin gaituzu. Manipulatu egin nauzu. Beti bezala. Zuk nahi duzun bezala bestuko du, zuk nahi duzun tokian eta zuk nahi duzunean. Hori da kontua, ezta? Maitia, zuk ez dakizu oraindik zer komeni zaizun. Horregatik ari naiz ni zure ordez erabakiak hartzen. Zure ama naiz. Zer espero zenuen? Zer espero nuen? Babesa ama, ulermena, eta bide batez maitasun pixka bat. Saioa, ikusi duzu Joritz, ez dit telefono hartzen. Bere bila etorriko ziren? Maleta hartuta ateratzen ikusi duela gutxi? Jose pasada diskoarena, Kaka! Ez joan. Ez duzu sorte hori izango izartxo. Joritz. Zergatik ez zara gurtu? Eta zergatik ez diazu ezer esan? Eta zergatik ez zara joan? Zu zergatik etorri zara korrika. Galderak nik egiten ditut. Hasi gara. Zu agurtzera etorri naiz. Eta zu behingoz alde egiten ikustera. Oraingoz enoa inora. Eta hori? Pentsatu dut, benetan interesa badute, itxarango didatela. Ziur itxarongo dizutela. Zuk itxarango zenuke? Itxaron? Zuri itxaron? Zertarako jakin behar? Sekretu bat kontatzen nahi duzu. Agian alde batetik bakarrik, zuregatik gelditu naiz. Agian alde batetik bakarrik, ni poztu egin naiz. Guazen.
Zertan ari gara hemen? Dexabu bat izaten ari naiz. Ausartuko zara, Zertan? kantu berria egiten elkarrekin kantatzeko. Ausartuko naiz. Sinez gaitza da gu biok hemen egotea. Pasatu dugun guztiaren ondoren. Nik ere nuen gubion aldeko apostorik egingo. Baina begira. Guztiak itxita, zeuden lekuan, leihoak irekitzea, zen helburua. Kantuen bidez ulertu gure mundua, munduak ulertzen ez gintuenean, etorkizuna. Ginenean, erreza zirudien, erreza zirudien Eta aldendu nahi genuen horrexetatik, uste baino gertuago gaude jadanik. Kaleak aldatu dira, oharkabean, beste norai begira, geundenean. Etorkizuna ginenean, erreza zirudien, erreza zirudien dena. Etorkizuna ginenean, erreza zirudien, ederra zirudien dena. Kaleak aldatu, baina gu aldatu gara. Zure ustez aldatu egin gara. Maite ditut aldaketak. Hori esan dit. Enaizela batere maitakorra. Hala uste duzuzuk ere? Bai. Zu horrelakoa zara lehor xamarra, baina ez da zer gertatzen. Oso lehorra berez. Izeko engrasiren euskal pastela baino lehorragoa egia esan. Konpontzen ari zara. Adibidez, maitakorra izango bazina nirekin etorriko zinake koktelera. Maitane, zuk uste duzu gaizki jokatu duala? Oso gaizki, baina gara izaude konpontzeko. Etorri nirekin eta kitxo. Naiz horretaz ari, izarri buruz ari naiz. Ez galdetu maitakorra zaren. Bueno, ez zure jartzez... Psikologoa? Kaixo? Kaixo. Ez genekien etortzeko azinenik? Alaia ikustera etorri naiz. Jakina? Garazi? Kaixo? Ez lanekien etortzeko azinenik? Ja, alaia ikustera etorri da. Zeba, arrazoren bat? Espero dut ezetz, baina berarekin egon nahi nuke. Ados, joango naiz bila. Bulegora igoko gara eta anitxarongo diogu? Ondo da. Garazi, Orain ez, alaiaren bila nabil eta ez dit hartzen. alaia, ikusi dut? Badakizu non dagoen? Bai eta ez. Bai, ala ez. Atera da, baina ez dakit nora joan den. Bizikletan ateratzen ikusi dut ezitik. Eta utzi egin diozu? Bizikletan zijoan, ezin izan dut ezer egin. Niri abisatu. Kaka badakit non dagoen. Bila joango zara? Ni ez, zu. Ni. Honekin? Ni arduratuko naiz horretaz. Eta hau da nire gure bulegoa. Eseri.
Eseri hemen. Eskerrik asko. Berela dator. Kafe bat? Euskal pastel pixka bat? Izekoen grasito zena bat, bidali dit. Egia esan presa pixka bat daukat, beraz, zenbat eta lehenago etorri, hobe. Bide batez, baduzu biharko planik? Ba, egia esan... Barkatu. Alaia basakabit gatera da, nerbere bila joan da. Ha! Nire txakurra? Mezua bidali dizu? Txakurra daukazu? Mezua nire amarena da. Hanka ematen ikasi omen du. Zure amak? Ados. Ulertu dut. Begira leire ze ondo ematen duen hanka. Ai! Ze polita! Erakutsi, oso txakurzalea naiz. Oso lotxatia da. Txakurra berriro? Ez. Aztu egin zaigu anerrentzako baimena eskatzea. Zera egin behar bai du hori. Ah, bai, hori. Hori? Kaixo bai, basakabitik gani naiz. Ez dut astirik intzan anerrentzako baimena tramitatzeko. Hori da. Ongarria erosteko atera behar du. Aner kartzelan egonda, baina oraindik jarraipenean dago. 50 kilometro bai. Ez dago ongarririk gertuago, berezia behar du. Behi suitzarrena, bai, iragarkietako more hoietakoena, hori xebera. Bosko, zer moduz? Ondo doa negozioa? Ikusi dituzu oraintxe bidali dizkizudan kontuak? Ez dut astirik izan, seme. Administrazio kontseillo daukagu oraintxe bertan. Irabaziak 100% igotzea lortu dut. Kostuak murriztu eta diru sarrerak handitu ditut. Merkatua austelari naiz. Ara, Bosko, albiste dira hoiek? Zorionak? Orduan, emango didazu aukera bat. Kopuruek orazko joera horri eusten baldin badiote, ez dut ukatzeko motiborik ikusten. Enuke nik esan beharko, baina krak bat nahi zaita. Gero hitz egingo dugu, Bosko. Zorionak berriro. Ez! Zer egin duzu? Zenbaki garrantzitsuak ziren? Nek ez du ezertarako balio. Nola ez duela ezertarako balio, zer esaten ari zara? Irakurri dituzu reviewak? Reviewak dauzkagu? Kalitatea gero eta okerragoa da. Testura biguineko plater gezak. Okerragoa izan ziteke. Disekatutako katuaren zaporea du. Ekarri hori. Porrot egin dut. Inoiz ez duten kritika gogorri jaso. Oian, etzaile kasu handirik egin behar. Jendea ez jakin utxa da. Maitu da, nire ibilbidea. Eta hauek, baserrian lengusuekin egon ginen oporraldi batekoak dira. Ikusten duzu ate hori, Martzelino izena jarri nion. Oso jatorra zen. Gero atea izan genuen afaltzeko eta enuen baterela seijan, baina aitak esan zidan supermerkatukoa zela. Ederki, noiz etorriko da Laia? Eta oda nire mama. Nahikoa da. Alaia non dagoen jakin nahi dut oraintxe bertan. Sukaldean dago. Barkatu? Bai, sukaldaritza ikastaro bat egiten ari da. Alaia. Berezko talentoa dauka. Oso berezkoa, supernaturala, Alaia Arginano deitzen diogu. Talentuarekin edo talenturik gabe. Berehala espadator ertzaintzari deitu beharko diot. Bai? Jakina. Oso ondo. Ados, bikain. Konponduta. Amaitu du sukaldaritza ikastaroa? Ez, Markel Aranburu zen. Berak ere koktelera joan behar duela eta elkarrekin joan gaitezkela. Alaia, nirekin etorri behar duzu. Zer? Oraindik kartel batzuk geratzen zaizkit? Zentrotik etorri dira eta zure bila dabiltza. Ez dakit noiz arte disimulatu izango duten. Zer nahi dute? Arrastorik ere ez goazen. Itxaron, han kartel bat jarri dut oraintxe. Pasatu egingo zitzaizu, azkar. Ziur nago. Eta hor beste kartela falta da. Ez daukagu astirik goazen. Zer moduz dago galeko soko neskarik ederna? Eixo? Eixo. Zure bilanen bilen? Topatu nozu, ba?
Zure kokapena bilatu dut, baina... Bai, bateria asko gastatzen zian ez, kendu egin behar izan dut. Zan ere, amamari deitu behar diot bideiaren kontuagatik. Bai? Bai, noizko gazten bai estatzeko. Ze? Enion zehazki esan segunetan joango garen, eta... Baina, esan zenian nire lagunekin joateko nintzen astean izan bartzuela bai ala bai? Nik? Ez dut uste, bueno, ez zaitez horrela jarri, ez da arazorik izango egun horietan joateko. Ez dela arazorik izango, baina, manes, nik lagunei ez esanien zuk... Lagunei ez esanien... Ez egin burlarik niri. Ez da burla baitia, baina pixka bat exageratzen ari zela. Engainatu egin induzulako. Saioa, ez zaitez hain intentxo jarri ados. Home txiki bat ematen duzu. Ez zatoz? Zuk ikusi? Sar naiteke? Zer nahi duzu? Pentsatu dut agian nahiko duzula kritika hau irakurri. Ez dut zer gehiago irakurri nahi. Oso negatiboak dira denak. Entzun? Aho sabairako gozamena. Mokadu bakoitzaren goxotasuna duen fineziarekin baino ezin da alderatu. Ekarri. Proposamenaren finezia egile pakallin batekin. Hauzuk idatzi duzu. Baina nola jakin duzu? Inork ez dio egile pakallin deitzen tuper bati. Oian, ezin diezu kasurik egin kritika hoiei. Begira hau. Izar bat jarri diot ezin delako gutxiago jarri. Indabek zementuzkoak ziruditen, eta indiolar erregosi... Bosko. Ez jakin hutsak dira. Zergatik ari dira indabei eta indiolar erregosiari buruz. Ez da hori nik prestatu dudana. Badakizu, jendea... Hori jangelan jateko zegoena da. Bai? Ziur? Kasualitatea. Janaria lapurtu duzu. Nork? Nik? Ez, paizera. Bosko... Sobratutako besterik ez dut hartu. Bestela bota egingo zuten. Kostua 0, irabazia 100%. Esadazu txantxa badela. Esan? Bai, hemen da. Jakina, sukalde propioa daukagu. Zer? Osasun ikuskapena? Bai. Itxaron une bat. Bosko! Ze esango du zure ustez zure amak? Amak, agian eluke zertan jakin? Oraingoz behintzat. Ez, enintzen ondatzari. Esan nahi nuen ze irudituko zaion ni hemen gelditu izana. Egia esan berdin zait. Badakizu kantuak sekulako arrakasta izango duela, ezta? Bai, badakit. Alaia, lehen ikusi duzuna, esikoa. Kolega bat da. Ikusi nahi ninduen, eta... Enaiz garazi. Etzaidala axola norekin egoten zaren, ez da nire kontua. Hori bai, bat zor didazu. Zure bila joatea ez dazki? Ados, arrazoia duzu. Ea garaiz iristen garen. Galdera pertsonal bat egin diezazuket? Zer? Garazi gustatzen zaizu? Ez. Ezin didazu galdera pertsonalik egin. Saioa, ondoago. Bai, ez duk ezer. Ez gertatu du. Ez derrez, lasai, pasatu duk. Bazeukan zer ikusirik Manesekin. Baizea. Saioa asko maite haut. Edo zer konta diezadak edan, badakin ez da. Hoeta hago.
Era etorriko no. Zer egin diozu? Zer egin nori? Saioari. Ez zara ez? Zergatik? Negarrez ari zen komunean. Eta niri errogatik dela esan dizu? Arazorik ez beraz? Arazorik ez. Saioan negarrez ari dela esan dizut. Eta berdin zaizu. Zu ez sartu. Ados. Zertan ari zara, Bosko? Ez zara konturatzen, harrapatzen bagaituzte kartzelara goaz, frogak desagerrarazi behar ditut. Bosko, badute tuper bat, deitu dizute, ez dute froga gehiago behar. Kartzela sartu behar gaituzte. Gaituzte? Zure argazkia eta zure telefonoa daukate. Ni konpani baino ez naiz. Gogoratzen? Saioa, Maitia, barkatu. Ergelutxa naiz. Baina, hainbeste maite zaitut. Batzutan ezin du sinistu nirekin zaudenik. Utziko nauzun beldur naiz. Eta tontakiriak esaten ditut. Ez dakit zergatik ere. Neska perfektua zara. Eta ni zure mailara iristen ez den tentela. Ez zara tentela. Barkatu. Joango gara buelta bat ematera, aire hartzeko eta honetaz hazteko. Vale. Saioa, ez datoz? Bai, banoa. Non dago Alaia? Zergatik ez zaude berarekin? Zu ez altzinen sukaldean. Zergatik ez zeunden berarekin? Eta hau nor da? Ni Aner, Lorezaina. Preso ja? Bueno, kartzelan aspaldi egondakoa. Berdin zait, irregulartasun asko ari naiz ikusten hemen. Alaia nirekin eramango dut. Ez, ezin duzu. Zergatik ez? Anerrek fundaziora eraman duelako. Zein fundaziotara? Kepa Etxaide fundaziora. Omenaldi bat antolatzen ari gara, oso handia, lehendakaria eta guzti etorriko da, eta Alaia izango da izar nagusia. Izarra? Zegin behar du ba. Esango diozuzuk, Leire? Nik? Emanaldiaren arduraduna zara? Ja, Alaia izango da galako abeslaria. Alaia? Bai. Esaten ari zara Alaiak kantatu egingo duela? Bai, nire hitza duzu. Alaia da omenaldian abesteko hautatua. Zer? Bueno, orduan hemen geratuko da. Baina ni gala ikustera etorriko naiz. Bai? Gero arte.